Kirol aldetik, apurtxo bat tristea. Ze bat tristea? Ikustot herri kirol mundua probat ez tote esango hilda, esan dira bizirik nau, baina... Niño prodigio zinen, harri jaso. Niño prodigio. Oso txarto personan, gauza izan moguna. Bai, 15 urterekin 215 kilo, tu. Leku askotik sentitzen ditzen bastante monigotek. Ize zinen aurreko urten Euskal Herriko txapeldune, baina horren aurretik, ize zinen bebai txapeldune, baina dopineko zoze urtezan. Kanabis egaitik eta txez egaitik antidopine positibo naban, eta titulu egin du hostien. Horrekin, ixe izteko asuntu egin nigo nintzen, kriston kainez hartu hostien. Horrekoan pentsatzen honintzen etxian da kontzeptu bat oso dudakorreiteza, folla amigo kontzeptua. Txortalagunak. Folla, hone parreiteu, zer. Ose, azkenian, ze da folla amigo. Zer da folla amigo izate? Osa, bikote ukizen duen, luze eta txarto, luze de motx, zema denpora ukizen duen. Pero, a ver, galdera hauek, a ver, ya, hemen, hasi bat gara urdaxen, bizitza romantikoa zizketan. Bueno, gauza batek beste leru gaitxu. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Hola Mary, hola Jack eta hola Sage. Hola Malen, hola Oian eta hola Maria. Zelan za? Ondo, bueno, hementxe gaude, Malen, beste atal batean. Hemen txega itzitxu, bai, beste Publikoa atal batean. daukagu, Bai. ze gaurko atalean, arrosali ez dugu, jale bale, deskantxo apur bat, ezakizer, eta Maria Blanco izango dugu kolaboratzen. Maria Blanco kolaboratzen, aspaldi ikusi barik, magnetogu superondoango dela, eta gaur begai interesante batek harriko eskule, eta, bueno, azteko aiziz. Zelan za? Bitik, bueno, aizi azteko. Zelan za? Zelan za, baina benetan. Baina benetan. Ondo, ondo, bai. A ber, asteburu hontan, ze da? Ze dator asteburu hontan? Asteburu hontan markineko urriko ferixi! Eta mendik danok izadotzeet inbitaute zauezela, etorta markina xemeina urriko azoki da, super egun politxe, goxetik gaba, zuek inbitaute zaueze, bai. Eta gabaz juergazu. Altxasuko feriak ere bai. Eguneko izaten da politxe, baina gabaz be ambiente poli bat da, eta gainera inguruko jenti etorten da, eta bueno, juergi. Vale. Guk paskarixe deukeu. Vale, oso ondo. Eta oso guai. Ze galetu behar nizun, Durangoko festetara joateko helburua, bueno, badau, noiz dira? Asmoa badugu, ez? Claro, bai, ez. Jango gara. Urrengo, hasta, bueno, oingun bebai. Oingun bebai, ze ferixiaz batera koinziditzen dau Durangok. Vale, baina guk Durangoko bigarren asteburua. Hori da, eta gurra jugu. Bueno, a ber, ez dakigu. Suposatzen da baiet. Vale, plana hortxe dago. Vale. Plana bada, aukeretan bada. Vale. Orain ari gara, kezi Markina Durango, eta hortik gertu badago Abadiño. Eta zer ikusia dauka? Oin esango taitzine esaldi bat, como la sila. Como la sila. Vale, bai. Eta bai gestikulatzen duzu, como la sila. Ja, gaioran. Ja. Bueno, Abadiño, bai. Eta lehen esaztez mostra, Abadiño kontuz, ze... Egemege asko daude hor. Egemege asko daz, eta gure gonbidatuaz bata, bere lagun badator, bitxik bat, izaleike erremerri tranquilamente. Bitxik bat, izaleike ez, bada. Izango da. Ze, Abadiño neureko 50 egemegea da. Bihotz guztiarekin, Osa, en plan, onera esaten. Hau da estadistika bat, fuentea itzibergrados. Bai, bueno, fuente, Abadiñora, joan daiteken edo nor, Jesus, ni nago, apur bat. Erremerrea kritikatzen da dit, supertotela. A ber, gauza bat, baina gu joan genin Abadiñora juerga. Superrondo pasau gendule gaina. Zerbait eta akordatzen zara zu? Akordetan oso ondo pasau gendule. Baina, en akordetan erremerre bat azbea itzi. Bueno, eske bakarrik egon ginen. Akordetana, taberna baten, seguratak eguezela. Hori kontatu gero. Malenek kriston mozkor hartu zuen, beste behin. Eta zuk ez. Nik egin nuen de amatxo. Gau hartan edo aitatxo, bai. Vale, beste gaba bati buruz claro, ez berdia izan. Ez que beste gaba bati buruz. Zuzabiz berbetan, Abadiño sablasetan. Abadiño sablasetan. Hoixe. Eta nina bil berbetan, Abadiño... Ezakit? Matiena. Bai, Matienan ere egon ginen. Claro. Trañan. Traña eta Matiena berdina dira, jo, que se. Bueno, sin más. Zer ikusi dauka gaurko gonbidatuarekin. Hoixe beroi. Baina, gonbidatua gero. Orain Malen, zuzer modu zaude. Ba, behitxu, txisti eitxearen, bai,
temporada hontan, hau ez dakit zemagarren atala izango dan. Hirugarrena. Hirugarren atala. Bueno, hirugarren atal hontan jarraitzotan dino, ez dulaz. Jarraitxoko informetan iaz lan hauen, baina momentuz, ondona, gorputze ondo, katarru ondo, baina ez du ledeuket, ez dakit dan kroniku, ja aprobetxuaz mile gauza, baina, bueno. Igual tuberkulosia ere izan liteke. Hombre, haitzi, espero daigun ezetz. Vale, broma izan da, vale. Bueno, broma izan da. Vale. Es que esan dozu como si fuera... Chica, nola ite behar du tuberkulosia? Bueno, jo que ez da utzeukiko, baina, bueno, kontu da, etxatela ez du lehuten, bestelan ondo. Fijatuko zineten ere bai, pasta hauek daramatzetela hementxe, 3 aste, edo. Bueno, pasta berdinak. Eta tortilla. Hortxe. Bitxu, tortilli da, benetan zabizeko erloju eta pizti jakitxeko segrabagun lehenengo da zer gero. Ze batzutan change age hau. Bai. Ez ez esan behar nik egin dudala eta supergozo dagoela. Zuke izule eta supergozo dagoela. Gaur ez da ben melok, gaur egin dau zeitxek. Bai. Eta oso gozu da, bai. Oso gozu. Bai, oso. Azako zanpagot. Bai. Ja, betau iztezue geisha jati, zelarri jaot eta... Bai, betiko lez. Ez que, beitu, entzulei esango, bueno, ikuslei esango diogu. Nik egartze du tortilla, ez? A ber, zu normalean, hola, laukitxoetan moztu, eta esaten duzu. Bale, nondik hartuko dut? Nondik hasiko naiz hartzen? Ba, normalena, eskinatik, ez? Pertsona, edo zin pertsona... Eskinatik hartzot. Bueno, hemendik hasita zegoen. Eta malen joan da erdiko bat... Osa, a ber, de qué vas, tia? Beste eskina batetik hartza juna? Bueno, hori adibidez, hori oso gaizki dago, hori delitua da. Claro, baina eski haitzi gauzia batzu dukie, tamaino bat da, bestatzu beste tamaino bat da. Kalkulaban bizu, momentuko gozian arabera. Eta bueno, sin más, haitzik dauke toka, danik ez dauket. Hori da, bai. Vale. Bueno, bai. No, baina gaizki burutik zaude sano, porque hori pertsona normal batek ez luke egingo. Vale, Kari. Ikusiko ia urdaxek nondik hartzen da. Vale, ya está, ya me ha dicho. Ya está. Es que, ¿qué María? Bueno, Karis, aprovechauko besateko, gaur datorrela urdax maguna zelaia, harri jasotzaile, eta ez edo zein. Harri jasotzaile, eta igual Euskal Herriko handixenetako bat, momentu hontan. Handixenetako bat errekorrengatik diozu. Bai, eta handixenetako bat, bai. Fizikoki, vale. Osa oso altu da bera. Eta gizan man neurtzen da, baina oso, bueno, galdetuko atzau gero. Galdetuko atzau. Vale. Jarri behar dugu hemen, mitiko, etxe batzuetan egiten da, tipo, etxeko ate batean jarri, metro bat edo jendearen altura markatzen, Juan. Ai, ama, behitxu, bueno, gure berdina da beti. Honen arire kontaukotzuet, nire lankide bat, ez tala pasetan, gure ofizinako atetik, makurtu bidala. Ze 2 metro eta piku neurtzoitxu, eta keston anekdotiko izan, ze lehenengo gunin, da, tipo, berantzako normalaz askotan pastatako, baina makurtu inbierri zedan da. Beitu. Pasetan da, bakotxin da. Ez egin ozen, ostra, askotan pastatzu da, bai, oitxuten atal, puta da, baina, bueno. Puta da, bueno, a ber, ez da inbesterako, a ber, bate bat pasatzen duzun aldiro, makurtu eta listo. Imagina, pistaute zauzela da, pum. Okerragoa da txikia izatea eta hor kajoitik zerbait hartu behar duzun aldiro, aulki bat hartu eta mugitu eta gero garri gainean. Claro. Bueno. Osa, hori okerragoa da, ez? Makurtu edo? Aulki bat hartu eta jarri eta higo. Ezakit. Bai. Ai, gonbidatu izango da. Poltergeist. Ai, gonbidatu da. Ba, oso ondo, behitxu. Urdax, maguna zelaia. Vale, bueno. Vale, oso ondo. Bueno, entzulean galderi daukeu. Bai, entzularen galdera entzungo dugu, eta bide batez aipatu zuen bideoak bidali horizontala, vertikala, ez aigu importa. Zuek bidali bideo bat, lagunekin nahi baduzu ere baita ere, amonarekin hor, baita ere, galdera batekin, izan behar da originala. Ez digu balio galdetzea, zein da zure kolore favoritu? Berdea eta la rosa, listo, badakizue. Galdera originala, zuek bidali, eta jarriko dugu, bale? Bale, haitzi, orduan, gaur entzungo gu, gonbidatuan galderi, oza, entzulian galderi, ai, amazen nabil. Dala, nireko harriako jonek egin de. Jone Maguregi! Bale, Jone Maguregi bidixu. Nire izena Jone da eta nire galderi urrengu da. Zein da zure mantra edo frase bat askotan zure burun errepikatzuzune? Ai, Jonetxu, eskerrik asko bialtzearen Murciatik, oin horbizi da. Por cierto, entzulei ere esango diegu, kirol mundua eta gustatzen bat zaie, Jone Maguregik ere bere kontua duela YouTubeen jarraitzeko. Eta atal bat deukegule grabaute lehenengo denboraldi zen Joneaz, hori deukezuela bai entzungai. Ai, ze txiki ginen, ze txikia ginene. Ja, eta Jonetxo etorri zala. Garain, hemen gure imperioarekin eta gure programako katilluekin. Eta Vale.
Eta Jone gainera... Nahi duzu strepsils bat. Eskari. Eta Jone gainera hain entzuli zendan ez hasieratik, hainbeste apoio moskunez, eske agertu bizan denboraldi hontan. Bueno, galdera entzun dugu, eta bukaeran erantzungo dugu, Urdaxekin batera. Bale, oso ondo, orduan, egiturarekin jarraituko dugu. Bale. Hori izango da bere karrerako soinua. Txiki-txikitatik, oraindik ez neortzak erori ez itzaizkionean jarri zen harri altxatzera. Euskal Herriko plazetan ziur bere ikusi eta Aiton Amonek hau bai etxeako mogukua, Abadinokoa gainera. Baina iar nor atrebitzen den 250 kiloko harria sorbalara igotzen duen batekin ez, Abadinoko batekin ibiltzera. Behintzat ez da erremerrea, hementxe dugu eta tipo jatorra dirudi. Tarteka badirudi, haren pekatu kapitala genio txarra dela. Normala, ia nor dagoen pozik otxandion egiten duen hotzarekin. Horregatik, berotzera, benetan zabizeko zutondora etorri da, gu, harri eta zur ustera, Urdax Mauna Zelaia Agirre! Ongi etorri, Urdax! Zelan za? Ondo. Bai, justo, bai, zeuek idatzuztezun, eta azkenien oso posik, zeuekin tartetxua pasaut, a ber, zerekin salto zian. Ojo. Ezazu ezautza zendule podcasta, ez da? Bueno, ikusi zezule. Bai. Gaitxozu. Bai, apur bat, nioze, zarriken eta urte tostenin eta koti eta hot, baina, bai, oso polikiru itzat, eta gauza elegantik egin zuen hartu, a ber, nirekin zeitu zuen. Eskerrik asko. Bueno, bazilatu apur bat. Bai, saltzi. Zukere bazilatu, Ez du etxan zaude, Urdax. Bai. Urdax, behitxu, hasi aurretik, justo kamaratzin, esatzugu, esatozela ona, desahogeta, gugatozela zugeixa esautza, bizkan edu ikusi zure benetako izeti, norzaren, zeitxosun. Orduan, hasi genke, gure galdera tipikoaz da, zelan za momentu hontan. Baina benetan. Momentu ondan, ni personalmente ondo, zinik ekajau, txarra begon gara, eta kirola aldetik, apurtxo bat triste. Ze bat triste? Triste, ikustotelago harri txikizitan ondion saltzi badauela, baina harri handizitan nire mundu dela gaur egunean, ikustote herri kirol mundua probate ez tote zango hile, ez ondion bizirin hau, baina probate bai ikustote amataute harri txikitzekin konparaute, eta neskakin konparaute oso amataute. Harri txikisek zenbatekoak dira, osea, ze bitxura arte? Apur bat eulan harin esan da, harri gauzie irusatien banatzen da. Harri baldarra, lausatien, harri baldarra, harri txikizea, da, 150 kilora arte, oine bajatu ina 150 baina lehen hau 150 esan, eta gero esan harri ondizi 150 gora. Gero temporia sekilo bajatu ine, baina bai, eta gero dau maksimia. Jasoaldi baten zema kilo atzo baldo zuzen. Eta ni harri ondizitan ibiltenaz, eta maksimetan bai, harri txikizitan baino zibilenaz, baina ez da nire punto fuertia. Eta nik guztu eta harri ondizitan asuntu ez da bela lehenauko nivela, aurte justo pasan urte markin egiteko suertiukin aban, egun honeukin gendun, eta atxien lan asko ingegero lan bastante desentin gendun, eta hori aparte, lehen hau harri handizitan podium bat eikia lan postu da harreki esan, podiumela altzi. Bai, kristo nivela hauen. Oso baten oina magozto gehi urte zauen kristolan osaltzi harri handizitan. Da gaur egunin hori saltza hori iztot ikusten. Baina zuk harri handizitan rekorra dukezu? Bai, pasan urtien daban. Eta zenbat kilo? 10.150. Kilo? Guztire. Claro, guztire, bale. Harri handizitan lau harri dia, harri bako txekin 2 minutu dukuzuz, eta jasoaldi bako txa, gehitzen doia. Azkenin egin da, egin zuzen jasoaldi guztizen geiketien kopurua, eta guztire inagazan 10.150. Baina zenbat kiloko harrixe da? 200 kiloko kuadrua, 150 zilindro kopia, 150 kubikua, 150 golia. Kasi nada, hementxe, tu. Bai, 12 minutu ergatzen. Eta zure aurretik nenor zeukan rekorra? Aimarreri goienek. Bale. Gaztea edo eskezakin orden? Gondanik onen eta iko. Bai, bale. Onen esilik esan, ze azkenien bakotxak bere punto fuertideko, baina Aimar oso todoterreno itzen da. Bai harri baldarretan, bai harri txikitzetan, eta bai harri handizetan. Harri gautza modun oso todoterreno oso kompletua. Nitzako kompletu netariku eixenik. Ez kompletuna, baina kompletu netariku bai. Vale. Hasieratik hasiko gara igual. Bueno, nik ezagutzen zaitut kaletik eta, por lo que sea. Otxandion bizi zara, Abadiñon jaioa,
Bai? Auzoa zein da? Mendiola auzoko naz. Mendiola, bale. Eta ikusi genuen erreportaje bat. Hoixe esataguna. Ai, Dios. Erreportaje bat itzela. Zuk zure sare sozialetan daukezu ipinitxe esteka bat. Hortik hartu zenuen? Jo, zenuen hainbeste bilatu. Nik horrein noan klik, eta esango zut, gaba baten lorik ezin egin de neuela, sartu nintzen, eta tragone bala, osek, zeslako reportaje hori. Bueno, eta orduan... Oso polilla kriston kurra dijo abien, ha? Baina gauza bat, umetan agertzen za holan grabetan? Hori importante. Egiz esan, nik umetan kriston tiro jokin nahan. Ez que zatajuna, niño prodigio zinen, harri jasotzen. Niño prodigio. Más o menos, bai, niño prodigio. Gauzo txarto personan, gauzo izan moguna. Bai, Kriston agobitxo personan. Bai, nik gero haitxe begazte galdu naban, 12 urte justo DBH-en hasibarri haitxe galdu naban. Banak izan galdu minebela, baina, bueno, galdu egin naban ibelibel, da... 14 urte deutzi notzen asuntu, 15 zinaban azkenen horrekorra, 215 kilo etzen obesan 15 urtekin, niru bidar. 215 kilo, 12 urterekin. Ez, 15. 15, bueno, me da igual. 15 urterekin 215 kilo, tu. Eta hortxe, ja, ikusi naban leku askotik sentitzen ditzen bastante monigote, Como niño prodigio. O sea, el niño prodigio, baina txupautero askokin albuen. Eta ikusten naban jentik aprobetxetik gura bela, amake asuntu ningurun ezoiko nida askorik, eskarrak Antonio neukela. Antonio nor da Jose Antonio gure entrenadoria. Eta... Zelai. Eta, azkenin berape asko lagunduzten momentu, baina aile gauzan bedadi eskasa zala, 15 urte neukezan, honen aiken falta morru puntu hori neuken, ondo asimila hori bai, eta azkenien dana gogaitu nintzen, eta justu harri zitxinagan, Eta zazpiko zoin lagurte arte. Osa, pixkat ez du inguratzeko, zuaz ezinen oso unbetan, zei ja. Zazpi urtaz, ja. Markak egin hasi. Markak egin hasi zinen. Nik 10 urtaz egin da mabialtzuna esan. Bentxantzeatzu urtitan zier, erre izinela, zea askoago bisau zinu esan, eta gero gaina etxe galdu zen duen. Nik geixen ago bizitan hasi nintzen momentu haiten falti eso maunaen. Azkenien haite afizioa bezan, bizitza ban, asko launtza ban, asko aitza ban inguruan, eta nik ikusi nahan, haite falta zanien amai ganezka itotzela asuntuek, ez? Intenta bitia ban, sako lagundu uste, eta amai kriston eskarrak amomitze, bat ez nire epokia banteti harren da gero kirolien hain beste apoieti harren jakin barik, eta ikusi nahan situazioa superetan hasietela, eta bastante gogaitu nintzen, bai. Bale, nik jakin nahi dut, ze momentutan hasi zinen harri jasotzen, inguruan zein izan zen zure referentea edo, zer keraman zintu? Ni lehen guzu, negoen arregotzaia, orduena baino 3 arregotzaia zebizen, nire lehen guzu eta beste ebe, behin pelotan olgetan ebilela, kotxez ikusi nahi, probale gure zoiela, eta segio notzen apurra datzetek, eta antxe berreketan ikusi nahi zen nien, esan hori zen, eta lehenengo pesa batzuk egin hasi berotzeko, da gero arretzen hasi ziren. Da, hoxe, impate hori osten ez, pero azken dana futbola zan, o pelotie, guri zan futbola, pelotie, pali ezauen frontoie o futbola. Eta, kuriosia dituzten. Da gero, haitek eguzten nola negurtako bat, hasi nintzen nantikari altzen da. Urda xakortana, zure reportajin, agertzen zaela, umetan, holan grabote gainena, selfierara grabote ez da dozule. Ni daukaz, bi afizio. Bada peloti, da besti harri jasotzi. Baina futuro gaixe ikustatzet, harri jasotzei, zerina zen armatra hostiaz, horretzen horri barrezka 10 minitxu. Gazenan, eske, etort nani nesalen bitzen. Zaslako naturala umetan. Bai, umetan oso naturala bitzen. Gente nauzik esaten dugu, gizontxo ban itzela. Eske gizontxo, bai. Baina bai, zeupe behitxua, realista ikusten zen duen bai. Hemen futuro gaixa duket, bueno. Eta eukizu futuro. Bai, momentu za, penatxo neuken, ez dugu, damoik beste duket, azken bado, esakeri bak, emekiten lo baila, bezaten dana, az? Claro. Beste gaur egun inibul nazena be, eioten, pasagotena, pipetza dut izango dala, bai? Eta, damoik ez dugu, baina, bauk, eta igual, espana ban itxiko momentu hortan, gaur egun deurkoazen helburuek ja honeskero betetak ingona bezen, da igual arga hotzi itxitxe, bai. Bale, igual azalduko dugu ondo, ze behar bada, baten batek ezaitu ezagutuko, orduan, zu hasi zinen supergazteia kriston rekorrak egiten, galdera bat ere bai, garai hartan edo zure adineko ume gehiago zeuden harri jasotzen, edo bakarrenetakoa zinen, edo... Bakarrenetakoa nintzen, bai, 3 lau bat urra behortik ebilen, hasi barri,
Gero nire da de bueltakue Jose Gotai bai, Sorser Sartxo hor bai bilen, Goenatxo eta Rape bai, Sorser Sartxo, gente txu bai bilen. Vale. Destakau lan, neu hasi nintzen lan destaketan. Eta inungo esfuerzo barik, oza, nire entrenamentu esan. Berezko zeunken. Nire entrenamentu esan, zelairi pregunta duten batzu ez dugu astin behin juten nintzen harritotik, eta nik Zazu zeunken berezko, zazu gaixo zinen, harri pasatzeko. Ene gizien espesa bat zezan, nire ziditze pesa gehien, oina, txogota pikurtu, ozea. Vale, lehen ezazu laga izen dule, momento baten. Amasei hor txegueltan, amasei gazberron dogota marjaso mino besan, eta naban jaso, bai. Eta gero, handik ez dakizema denpora buelta hoi zinen. Ahi. Eta ze gaitxi buelta zinen derrepente? Nik argaltzetik txine bezenien, emeretzi urtaz neko esan hendu 68 gillo. Pilo balo ditu nintzen, hitxik jeneuen, poka txarra personaban, eta behin etxeko eskailerak igoten ebilela hitu nintzuen, Lopez ojo, da hostia gora igo, da hitu nintzen desan, hostia tu. Ja, vale. Ito, de arfizio. Desan abantu emeretzi urtaz hona ezinik. Eta kuadrilako neuko esan, esago batzuk neuko esan gaztizien eta boxatzen ezitzen, boxatzen hasi, segi unan apur bat boxeo munduen, da kilo pilo kendu zen, berro kilo kendu nahi esan, da kuadrilako gerti bilotutut. Venga, urda, segun baten argaltzetan probaen bidu, jolitzaz eta joneaz geratu nintzen, hasi nintzen behin, entrenamentu lan eskasmoko bat. Ze joritzeta, ze jon? Jon, lehen guzu bizek. Gizasola-tarrak. Bai, zelaitarrak, bat dugu metatik alkarra zibiligat, azkenin etxeko moden die, eta antxaz izan apur bat, bai ez, da azkenin kuadriako pegotu de txaleko bat eta inaban, da txapelketan apuntu ginen, lehengo galdu inaban, gero urren urtin irabazik, ja, apurka ja rolien sartuta. Gaur arte, pasan urtin Euskal Herriko txapeldun izen harta. Ize zinen aurreko urten Euskal Herriko txapeldune, baina horren aurretik, ize zinen bebai txapeldune, baina dopineko zoze urtezan. Bai, justo besperako urtien horretik ez dut esan txapeldun izen nintzenik, pero oficialmente enazelako 2022 Euskal Herriko txapeldune. Horze pasu zen? Kanabis egaitik eta txetik egaitik antidopine positibo naban, eta titulu egin du hostien, lau hilabeteko zigorra gaituta, eta horrekin izteko asuntu egin nion nintzen, kriston kainez hartu iztien, ETV-ko teleberriko titularren ipin iztien, da gero urrengo urtien torti ibulta emon. Markien, antidopinen eure gure daben resultado emon, zeni esto estardura azkenien, gaur egun indana dakizi eta kastik izemazari eta atxetik badakizu inungo honik estotzu lehiten kirolerako, inkluso zure kaltien zabizela, baina, bueno, azkenien legi da, eta goize bebeten bida, eta, bueno, bete gendun, eta naben zorion mabota, kiroletan agertu esanen, Ja. Eta, zuk baton bati esplikau zontzen zoz erredo? Edo esan zendun edo, adibidez dopinana pasau zendin, zuk emo zendun adirazpenik horren ingurun, alekin duzinen etiketan, ez? Dopin hori ofizialen izan momentuen, niriko jo kamarretan ez haustien, eta berdiko titularren agertu nintzen. Eta zuk ezendun berbaikein? Osa, ezendun komunikabidean ez errezan? Ez ebez. Bale, kirolari batek, osa, supuestamente ez, gaina ez kirolari profesional batek, dopinen emon dau, az deportiboen agertu nintzen. Da gero Euskal Herriko gobernuen, gure kirola minoritari zue da, ez? Eta gure kirola semiprofesionala konsideraute dago. No somos ni deportistas de élite. Da gero antidopin mateiteko eta kirolari bajo ditzeko bai. Ja. Niri guztoko lidaten atletiko ekipo bateri, o realako ekipo bateri, osasunako ekipo bateri, urtien zenbateko subentzinu eduken gobernua guztoko lidaten jakitia. Nik igual hobeto ez jakin, igual. Guztoko lidaten jakitia. Da, gero, emoten dozten garnego da, gobernuek esaten dauela, gure Euskal Herri sustatu bidala, Euskal Herriko folkloria landu bidala, eta azkenien abandonoteko zela. Ja. Da eskerrak, oinaen neskak eta apur bat saltzia azten binen hasi dien, Osa, neskapilloa dauz, da azkenien neskapillo bat egotira herrikirolari gehi jau gara, eta saltza gehi jau salik edauela. Baina, ez dut, bezgore ikustu beste balde batetik, ez dakit, igual derrepente kirolari pilo bat urten dit astuaz ikusi, baina nik esan ni petzetot herrikirola apur bat bastartzen da bizena. Gero, bauz lekupe bai, bastante sustatzen da bizenak,
gora beria dago. Ni pentsatu dut Gipuzkoan afizio geixo dagoela Bizkaian baino. Da Nafarroan nola badakizu edo nik ez Nafarro aldien azkenin exibizio goikaldi ditugu. Ni Nafarro behien nik azkenin Iruñetik gora egin du. Bai. Iruñetik, bai, ez solti, baina oso solte. Bueno, hau amentsi txiko gu, eta oin gure kolaboratzaile etorriko da, Maria. Maritxu, torri ona! Jesus, baina zer ritmo itxukoiek, venga ahí. Ema jo neurra. Bueno, éramos pocos y parió la abuela. Ya entonces así. Azkena faria? Azkena faria. Entonces zu kareta polita, ¿ez? Me ha encantado. Bai, oso. Super, oso, eskerrik asko, eski. Nola ere izueltau konea? Hombre! Super eskertuta. Bueno, hazi horretik esan nahet, super eskertuta nahola berriz nerekin kontau dezuelako. Kriston plazerra da neretzat, olako espazio bat, eotia. Eta claro. Ni naizen bezala onartza jazuelako, eta kriston ondo sentiarazte jazue, orduan. Jakin ni naiz pertsona bat, bueno, naiz nahiko kuriosa, eta nahiko, bueno, ukitzitu galdera asko, duda asko, zalantza asko, eta gaur nator, bestetan igual izan itet, bueno, gaur obviamente esan igual, baina ezkeda gauza bat dakat, kriston duda dakat. Horrekoan pentsatzen honintzan etxian da kontzeptu bat oso dudakorreitezait, osea, eta da folla amigo kontzeptua. Txortalagunak. Folla Hone parreiteu, zer. Osea, azkenian, ze da folla amigo. Zer da folla amigo izate? Osea, ni oso, nei pasazait. Zu galduteza. Ni oso galduta. Nei pasazait, kontau nahi zuen ere esperientzia. Ni folla amigo nik ulertzen, neretzat, gero zuek esan zuei zein. Bai. Neretzako folla amigo da, pertsona bat, guztuko etzaizuna, obviamente, ni ideologi fatxa bat almazea. Si eres un niño de papa... etzaizuna. A ver. Folla amigo... Enamorauko etzeana. Pertsona bat, follatzeko bakarrik izango bana. A ber, lagako jazue, libre. Neroz des folla amigo da, pertsona bat, follau bakarrikan, en plan, askuria dakasunean, hori, askuria ingoizu. Bai. Eta jazta, eta da pertsona bat, egunero etzeaten egongo hitzeiten txapar, en plan, ez gea, bikotiak. Nik folla amigo neretza da hori. Askuriak enduko izun pertsona bat, eta perfektuak dia Maria, baina, orduanzuk, olako bat eukitzeko zetopo bizu pertsona, txarto jostatzune edo? Fascista bat. No. A ber, zer zuen ustez, folla amigo? Gitxienez guzteatzen pertsona bat, bai. Gero igual, si eso, elduleik geixaure edo ez. Baina guzteatzen pertsona bat, bai. A ber, gustau en el sentido badak... Físicamente. Gustau berazelako da. A ber, es que niri personalmente espate guztean, A ber, baina pertsona bat, enamorauko etzean esaten nik, Osea, enamoratze hortan esatezula, nire koña... Baina zera itxik ez igual, bai? Baina orduan etzan nire folla amigoa izango, eta bestela... Aziran izen zeinke, eta gero igual, pareja. Claro, txortalagunak eraman dezake, beste harreman mota batera. Bueno, nikolan ulertzat behin. Txortalagunak izena berak esaten du lagunak. Lagunak diren bi pertsonak, eta gero txortan egiten, karo. Eta gero igual bikote, edo ez. A ber, Maikia, nik ustet osea, lagunak hori jarri dala pixkat gauza apaintzeko, ez dala dana folla amigo, en plan, lagun, txortalagun hori lagun dago, en plan, politxa jartzeko, en plan. Txorta enemigoa. Ez da hori, Kiston baina, a ber, eske ni pasazitzaitenik, eske, a ber, nik neretzat dana folla amigua esan den. Bero hori bakitz. Ez da bomba gote, eske soy una bomba. A ver, yo no follo, yo no cuento. Oin Maria, zure folla amigu gizen dindanak, ze esangoete dabe. A ber, eske, claro. Hemen ikusi badau baton batek, ja badaki Marian zako. Gorri jazten ari zara, Maria? Ez, a ber, gorritzen nahi naiz, eske ja, kontua da. Bai. Ez kiston gallenero hain dugu. Azkena, Maria, oianek izan du, deno batera itzeginez, besedez. Vale. Kontua da nahi behin pasazitzaiten, neo naiz, bueno, laburte naiz soltera, eta zan gauza, naiz da, nahi, pertsona bat, praktikua, gero eta etxetik gertu euki hobe, hori, urola bainarako papada hobeto. Keti, Zale harti baiko batek ez dutzu balixo? Hombre, ja kotxia jumbar bat, ja eskuria ja pasazait, kotxia jumbar hori hortan. Masturbatu etxean, bueno, es que te digo. Bueno, baina lagaia zuen, Vale. Nahi non, pertsona bat, hori, eta bueno, gauza da, esaten, de puta madre, osea, gaina herritik gertu kotxian jundet, osea, dana super ondo. Emitiko niño de papa, baina ez dit atraiuko lako pertsona, oso pertsona jatorra, ondo tal,
en plan, a ver, crossfit eiteu, tal, nire bikotiak bai, baina, bueno, bai, jente hau favorez, bai, pintzaken hartu behar da. Esatezu, bueno, ez zait gustauko. Claro, egunak aurra junala, goizetan idazten, arratzaldetan, Zuri hori gauetan, pasau izeatzu dinozu. bai, tan izaten, a ver, baina, Baina, zubera jo, bera zuri o mutu. behan nahi, ni, erantzun egiten, jatorra naizelako, dezetelako nahi borde bat eman, Karo, zure kontzeptuan hori filosofisi da. jarraitzen, karo. ze izan genuen aziratik, egongo gea, sexu euki, ta jazta, oza, follamigo bezala, ulertzezu, nik Bai. ez da nahi ezer, zuk ez, klaro, nire bezala goizian idatzi, atzale, gau, ez dakize, lagunakin oporretazoaz, eta argazki sexualen bat, pikante bat onartzezu, follamigo bezala, baino, derrepentez, bere lagunakin argazkiak ez dakize esatezula. Ja, familian sartu barna, buia, tal. Ez, familia sartu errit, baina bere lagunakin oporretan da, ez da bela pela, nena, nahi bialdu gauza, pixkat, gauza bixillak. Tía, pero ¿de qué vas? Maria auténtica. ¿De qué vas? Ez que azkenian, aiauzan momentu batean, ez que aiauzan momentu bat, de repente, Bai? ni, askure, bueno, enaiz oso pertsona aktiba, enaiz konsideratzen, baina, bueno, daude batzutan pikuak gora, eta bestetan Bai, bapera, bai, bai, bana bestela. Eta garai bat, eta lepo hitz egite genuen, baina sexurik ez genuen eukitzen, eta esan nion mutilai, esan nion mutilai, Amigo altzaia. aizun maitia, ez que ez gea lagunak, ez du foiatzen, ez que ez du lertzen zer gehan, oza, zia ire aiten, oza, pila bat hitzeite, zin rolloen plan, esan nun, nik ordutikan, dakat, duda, zer da foia amigo kontzeptu hori, aparte, nire ustez, foia amigo bezala, zuek esan dezuen bezala, bai, pertsona batekin naziran, txikitxakatxa, errozeaz el cariño. Claro. Eta bale mazaude, hilabete, bilabete, hainotzak ez gehala, hostia, Claro. Engantzatzen bukauko zu, egongo Ez que arra. nire filosofixan da, hasi leikela holan, da gero igual amaitxu leikela bikote modun. Da ni galdera Edo duket. ez. A ver, Osa, foi amigo bio guzaz. Bueno, nik ez. Bueno, no pues. Vale. Yo soy virgen. No, mobide da. Osa, rollo horrekin hasi zaien momentuan, bukatu danean, zer harremaneko jozue? ondo, Osa, follamigo rollo hori, osa, eukio zuenien, 10 zenbat urtotzu esonak. Bukau danean, hermana, a ver, maitea, es que, Oina arpeixe kamixe bine de repente. ez, urdez, ondo, osea, es que nire ustez, pertsona batekin sexu euki bazu, A ver, erantzun bat. pertsona batekin, pertsona batekin sexu euki bazu, nire ustez, pertsona hori zure laguna ezin du izani. Zergatik ez, tía? Claro, Ni pertsona batekin sexu euki bat, si me ha visto en plan ezin de ni pertsona horrekin, bueno, hau bostu ingo dugu igual. Eskatzea izan. Gero pitido eta listo. Baina, nik pertsona horrekin, nik Maria Blanco Mendizabalek ezin du sexu eukidun pertsona baten laguna izan. Impossible. Probatu Zuek duzu bai? sekula. Bixetetik ukiot. Ez que hortzio pagakua, zaila Bixeratik data. Baina normalien txarto. Txarta maitxuzu. Bai. Osa, zuk exakin eta txarta maitxuzu. Bueno, euki bozuz. Foiamigua da... Gaina oso txarto baina, txarto baina. Osa, bikote eukizen duen, luze eta txarta, luze de motx, zema denpora eukizen duen. Pero, a ver, galdera hauek, a ver, ya, hemen, hasi behar gara Bueno, urdaxen. Bai. Bizitza, erromantikoa zizke. Bueno, gauza batek beste leru gaitxu eta hoia zema minitxu falta di. Vale, Amaitxu da baina ja. itxoin, es que hau utzi behar dugu, Ja, osea, itxi hau dugu, utzi behar dugu. Nik, Bueno. mesedez, entzuliak, nik uste eta guk ezin, osea, nik uste ja dala gauza, ez da gu bakarrikan. Osa, da gauza orokorrien implikauta. ondo, ez? Orokorrien. Bai. Zuk txarta Ez, maitxu zen duen. Ni galdetu ditzu, Vale. ni galdetu. Nik ez da, ni ez da ni ez da nere laguna izan, deste izango, eta nik follamigo bat euki bat, geroa ez eukiko harremanik. Gauza bat. Entzuleok, zuek zer dio zuen, mesedez? Itxoin, Hemendik atagenkin Idatzi. ondoritxo bakarra da. apunte bat. Jakin Maria Blancoaz, Maria Blancon kontzeptu zein dan, orduan, beran laguna izen nahi bozue, segun ze asuntotan ez urratu. Hori zengo litzake ondorixo, ez? Bai, baina bueno, inorrek ez du Urratu. nire laguna izan nahi, ez da. Hitz egin dezaket. Vale, nik esan nahi nuen. Boi, azu zait kasi. Esan duzu, ez dute nere lagunak ikustea en plan... Vale. O sea, follando, en plan Bueno, guarra. dando, bueno. Vale, bueno, edo biluzik, edo dena delakoa. Bueno, bilutzi bain, eska. Bueno, bai, baina esan nahi dut, zu beste formatu batean, bale? Vale. Baina gero adibidez, lagun horrekin,
barrutik askatu behar bazara eta zure movida pertsonala kontatu hori ere izaten da nahiko pertsonal eta biluztea. Horrek adibidez ez dizu ematen zera hori? Zakit. Hori desberdina da, maitxi. No Nere sé, bihotza... konfiantza kontua da pertsona horrekin. Nere bihotza Ados, ustutzia gauza bada, eta nere sentimentuak esan, da ni gaina... Wow, Eske niretzako hori jebiagoa da. Baina beste gauza bat da... Follatzea baino. Beste gauza... Eske, dik kontzeptu desberdinak dira. Osea, pertsona horrek ja dauka zuri min egin alizateko informazio potente Dana. bat, eta horrekin bai egin alko lizuke mina, baino sexuarekin. Parkatu, Kariz, eske gauzatxo bat esan bizuet. Bai. Tartean maitxu da, eta gabiz ja estrapoletan. Bizitzako ere mo diferentita. Eske gehiagi. Orduan. Zaila zan, bai. Bale, urdas, bota zuratzen nengo espitxe, eta tarti izarratuko gu, mesedez. Esan. Sin más, nine zuri mineite motzu. Zuk emotomotzu zuen importantzia mineitea. Niri persona batek... Modo estoiko. Modo estoiko. Vale. Si espautzu importa persona horrek zezaten Claro, Ya. si no te importa, perfecto, pero si te importa... Bueno. Me importa, tipo, bueno, depende. Es que informazio es poder. Bueno, claro. Maritxu, Claro. informazio es poder, tú también eres poder, eskerrik asko zure tartu. Brava. Maritxu onera za, eta jarraitzuko gu, urrengo... Oso ondo. Tartiaz dala, zer diogu, zer diozu. Zer diogu, zer diozu. Bueno, Maritxun atala amaitxu da, eta oin da, zer diogu, zer diozu. Eta kaso hontan, ekarrigu gai bat. Osa, holan, azpigai moduko bat, eta hortik Bota. beste galdera geixen gotzuguz. Eta da, ridikulari beldurra. Ridikulu itxai bilurre. Edo presiñoi edo ago bixu, lehen haitxetuzu, txikitzen eukizen dula ago bixu hori. Ridikulo egin az, Hago bizua, gentiena. Ridikulo egin az, ridikulo ez zer da. Zeda ridikuloa, Zera hortik hasiko gara. Zeda guretzat ridikuloa. Oso zer da ridikuloa. Zuk ez tozu, oza, zuk adibidez plazan eta lotzipazetak usa, ez? Lotzia ez, ni lotzai ez da pasetan. Nik egitotena da, bilurre nik dekoazen, oza, objetibueko helburuek, ara ez aiegeti hoxe da nire, oza, estukurie, o Bai. jamaloek izan dena. Estukuri ez da? Estutasuna. Ah, vale, estukuri, Jesus. Estukurie. Estukurie, bai, estukurie. Ja, baina hori bada bai presiñoie. Bai, presinue, bai, baina ez dara presinue nik jentaurrien txartu ingotela, ez da nik etxien hainbeste biherrein joaten gauzia, Helburu hauek lortzeko. plazan ez duela beteko. Ojo, betez. Azkenien hori eskakintasun horrek, bai, inpetxotzu narbitxo puntu hori ez. Baina hasi hor duko, behin plazan egin, da joten nien alperri da, ja. Ja. Egin zabizela, alperri da. Osa, biher luzi badako zu, bai. Mi petza dutea, burua da, asko ez, jentasko petzen dau kirola dana prepareti dala, eta eguneko nik esango legoneko berrota marra gehiago espada burua dala. Adiez, zuri zerk laguntzen zaitu edo laguntzen zintuen asko harria jasotzerak orduan. Zertan pentsatzen zuen noen edo nundik ateratzen da indar hori horrelako oso zerre jasotzeko? Nik gaso aldiz behitu baino gora bitzu beti. Gora. Ahi, esatutez injarra, esatutez aitea aprobata albo, subintzeta... Aitxas gatu atzu olako... Bai. Nik azkenin izan bai izin da nientzena hori, aite, lagune, konfiantzazko personia, dozer konto baiakon personia, bai. Osa, aite... Bai. Eta lehen komentauzko zu bigarren aitxe baukezule. Bai, Antonio gaun betat izan juste, azkenien oso megatxa izena zeruteko, Zer aitxik megatxa? megatxa oso espabila benitzela, nik 12 urte sabia latin. Esaten dana. Edo zeinek esatutzu, oso espabila benitzen, nik ikustu gaur egunin nien lehen guzuk eta nire 12 urteko eta unieketan. Sabia latin. Tontotuta igual. Eta, pues, nire aldien, nire 12 urte zia motorra neuke, motorran ketenan, soltau, montau. Ikusten, baina armatrosti. Gizontxo azile, bai. Bai, oso espabila benitzen neukenea erako, eta azkenien beti sarrauekin ibilinaz, harina zenitzen espabiletan, oso gatxe izena zerutu, ni ume moduena, da, nire iparrora zaite zantu. Txa, joan da, nire jeke zuriz, bai, kokoteko parate mustuz, baina sekule, ukiutzeta errespetu, ja begiragunez, bakarrik, ulertzezu. Da, amai beti bazilo gotzek egitxe, bazilo, tore hau beti jotzeta asko egitxe. Lehen kontauzu 18 asko zinela etxetik. Ez, neu, bai, praktikamente bai. Eta hori,
ze gaitxik izan edo... Ba, pues azkenien, pues hor zuten mo, ni oso gatxizena zeruteko. Da, etxime bastante arroputze, eta 18 emeetzi urte nuke lamak mutile topaban, eta mutila esun bizitzen, da beia gerdi kanpuen euen, da azkenin bakarri gatu nintzen. Arri jasotzeaz aparte, bueno, txoritxo batek esan dugu, segurata edo ere izan zarela. Ez? Edo segurata da, ez? Bai, seguridad. Bai. Hor, karo, gauean... Control de acceso. Vale, control de acceso. Baina profesionalera nibitzati gurozu. Hor gabazuk eukibizu zan. Hori da, hori galdetu nahi nizun, gauean. Gitxi. Gitxi? Bai. Bene, bat, bi, hiru, lau. Bakarrik, ba, karo. Lau honak. A ber, erakutsi, kamarara erakutsi, a ber. Edo? A ber, oza, hori da kutxillu sartu zuenek, usta? Hau, off the record kontagule. Bai. Hemen kutxillu sartu zuen. Zer da lata jakin alba da? Zer da lata, oza? Hemen kutxillua. Baina zer gaitxi sartu zuen? Drogiek efektu txarren gotzon, ordula eragin motzon, jamalo egiz. Kanporatatzen, barruen jaleo giaban, kanporatatzen nuela, ez gezurre, kanporatara eta gero atien errekerri bilizan, da justo bera eltzera noiala kutxillo ate usten, da, pues, jaleo txua. Ostras. Hor, zedukezu, a ber? Hemen eskapadatxua. Hemen hemen botillas neu gukina ekizun eskapai. Kortxoataten botilla gerremetu guztien, da. Hemen eskapai latzuk gina, baina hemen bai. Eta arpegian? Da, arpegian botillazo jaukete. Ai, ama. Ostras, eske gabaz horror dutan. Ja. Eta, da zuzlan bizi, oza, Gustavo eta atzun hori bierroi? A ver, Gustavo, bello. Zautzu pa ni boso mundu nibilina zela, eta beti, pues, azkenien bizi jokiatu. Zeleika, maoz amazio urteatik, bizi bastante jokiatu. Eta beti zena zapur bat bandidotxu esango, ez? Gaba mundu guztu, bai, da, hogete iru pare bat iru bat urteate, bai, behar gero ya ikusi nabenin gaba zer dan, benetan, gabaz biarra egin zer dan, gabaz jorran urtetik gauza, da biarra egin bestuan. Biarra zer dan ikusi nabenien ja apur bat naskaunitzen. Lehenkotan de puta madre, pues azkenien juergan saus, esos juergan baina juergan saus. Diru irazten saus, esos gaztetan, da pum, pues azkenien protagonismo txuko gozu, pues segurata, medetzi urtaz, es el puto amo de la barraka esaten dana. Bai, segurata mo ligau itxen da? Uni txartu txate, guen. Bai, ez komo hartuko bordo. Segurata izatea orduan zurik boterea ematen zizun, no? Como... Ba, medetzi urtaz, bai, pentsau, jango ikusaela, baina isen inusen handi bat. Bueno, jango ikusaela, baina gero, hemen botei, oza, hemen kutxillo, botei, ez da ize, oza, dinot zeuke eukizu zela zeure... Bai, eso zuten modu, nik asko bizi zen dut, eta gabaz, da gero aparte, nau, gaztetan artisti zenaz, da, moni, gaztien haze, baina umetan artistetxo izenaz, da, oso umetan hasi ginen ja espabiatzen, da, bai, ni bat asko bizi zeneko personienaz, baina bai, gabaz, nire momentu nago ginoaz, da gaur egun lagun mine dekoaz betiko gingoazenak, gaba haiek, azkenien gabaz, imagina, zutan iba alkarrez gabaiz biherrian, zure bizitzetan iria, oza, ben gaur nizu haiek, eta zu bizan ni haiek, ez, azkenien horrek, ni petzot, irulau, oza, no, haikuaz lankidazko, ez, baina lankidazko kiniguel afinidade hori, maitesun puntu hori hartu gule, pues azkenien bat abesti elkarri bizitza salgautzu gule. Eta intensu alako hori bierroi. Ba, oso intensu, ez da gizule con los eskapa bat ikuin aldozun, da azkenien nire bizitza bere zeren, bere eskutan dagoela basarritzen. Jesus, mania. Ostras. Ze rekizito bete behar dira segurata izan alizateko? Defensa personala jakitia, defenditza jakitia. Osa, zu zeu juzinen esata segurata nahi otizen edo zelan da? Ez, hartunan, boxo mundu nibilinaz, gaba asuntuen ez esto genti, Vale. sin más. Te estoy resumiendo bastante. Bai. Ez zigu izan alko gineak ez Ba ez, malen, ba ez. Metro bat amar defensa... Bai, físicamente ni maider negoen tipo bat, kiston bombia dela, ez da esto zule imaginetan, es una máquina matar tipia, esto su gorran ikustu ez honezen bizten niri, ba... Niri, zein mutilei. Zan duzula anekdota jartoren bat? Gabaz anekdotak seguru. Anekdota jartuena? Bai, o barregarri xena, nahi zunez zeuk. Eta drogik efekto txarrain, o eranak, o bateaki, o psikologamente igual txartu gozan, sartu kutxillo holan, gura hurrina, literal. Barruen, bere... Literal da, holan, rau. Zesatu. Da holan, rau, eta tripek jause.
Broma izango da. Da, hemen ez da baian bidizu gozan. Ai, ama. Zer iso? Hori birala izan, bitu izan. Nik ez dut Ez que nik ikusi. ez nahi Niri ikusi ez da. zait iritsi hori. Da esto nahi, bueno, Da esaten txarra domentzat, izena. ez hori ez gara Bizi beti ez gure zala. bidentzi. Benetan? Bisik uste zan. Eta zelan urte zan. Jakin izan gana. Ta zuk ikusi hori? Begitzen aurrean. Ai, bara, letxe. Eta supera uzu? Zen Nikolako gozate Bizi zetiko, dira. zi? Ja. Ese, ni ikusi Eta hori parkatu nun Gasteizen? Gazteizen, bai. De gara, zuen diskotik epetzeta ditzen dela, nakala, o la tóxica. Bueno, bat edo beste, edo zein. Nakala. Eta gero gentiaz eta La tóxica. La bai, tóxica. Ja, sonetozte. Latino ambienteko diskoteki da. Eta gentiaz eta movida asko eta ukitxo zen duzen. Bai, O foieik eta bai. batez be lehengotan, eta batez be hasi barri zen nintzen lekun. Osa, ni Mirandan egonaz biharrien. Azte bi egon nintzen biharrien. Eta txarto. Bilbon egonaz biharrien. Irulago lan egun sueltuek. Da txarto. Zaitik, gentien neurtzera doielako segura eta barri ze beti. Azkenin, gadako marroneru izaten dana, ez? Beti dau marronerillo bat, ez? Diskoteka baten, o hausuna baten, o herri baten, beti dau bandan marronerillo, Horita nadakio. Segure herrien, zurien, nirien, da gangoikun etxien. Eta marronero hori, danan aurrien arroputzen eizeteko, beti duke pike hori seguridade neurtzako. Azkenin guretzako da arruina bat. Ikasku soltuten bat, gente betzetan ba, seguridade, ostria pilo moten dauz, da dana libre. Ni etxe baten entrai pagaten nahi. Zu zer pagatzen da bizi? Etxe baten entrai, 34.000. Vale. Ani batez begabak behorra ikitsi nahan. Guretzako jalea kriston ruinia dalako. Ja. Jalea nire bizi salbatzea arren. Karo, baina eske hortarako zau... Baina, supues baten begirakunen, zara, 150 kiloko tipo bat, 60 kiloko tipo bi dominatzen, que puedes llegar a matarlos. Esta. Tú no eres ni un segurata ni nadie. Baina, vamos a ver... Baina zure bierrak ez dau Claro, justifiketan ez du abesten, ez daukazue lege moduko bat Ez, edo... Depende, kasu zer da, depende. Claro, es que ni bakarri naz, da, nire berbie, iru testigun kontra. zu Zu bakarrik za... makina, bai, zu iru lagunekin urtetzen za juerran. Baina zu Bai. Da, zu jaleo badeko zuniaz, ez? Zure iru lagun ezingo da, zure arbeitzatara, ez? Azkenin zara, iru persona baten kontra. Baina zuk ezaunken seguro bat bierreku. Segurua? Bai, nire. Nirie? Berez hasiga tarte hau ridikulu buruz berretan. Eta ez dugu jarraitu. Eta- 2 minutu dauzkagu, Bai. bakarrik. Eta esaten inoien ridikulu, aldo gulerun, ez bakarrik harri jasotze plazeta, beste bizitzako eremu batzuta. Diot galdetzearen, ia zuk egoera ridikulo asko eukizu zen, edo bueno, ridikulo asko pasabizezun. Ez, Ez. ba, holan tontu nahi joten inumetan telebizinotan, o... Hori reportaje ipinitxe Ez da ridikulu, Hori da arrogoteku, ze bueno, hori da reportaje itzela, Ba, hori da kriston bilduma datu. Hori ukitzea gaur egun... Eta 20 minutazo edo zemadi, ordu erdi o Bai, zemada. elmoa du, kriston kurra digo, Javier. Kriston reportaje. Kriston kortuak eta bai puntazu digo izan, da... Aitzizu? Ni bezakit. Ez que egia da niri txikitatik ridikuloak ez dira la beldurra eman. Osea, da como, pues, vale, no sé. Bai, ez dakit. Como naturaltasun horren barruan, ez? Bueno, pues ni izango naiz. Pues yo que se mitiko eskolan, batek egin bar zuen, ez dakit noren dantza, haciendo todo, dando la pena, el ridículo, pues nork egiten zuen, Aitziberrek. Egin bar zela, ez dakit zen inguruko aurkezpen bat, nork egiten zuen, Aitziberrek. Pues, es que ez zitzaidan importa. Eta gaur egun ere... Bakizean zure mitiko Aitzi, hori ridikuloa zer lasen haute. A ver... Esatozu, aize lotxa! Da gero initxozu beti. Ja. Aize lotxa! Da gero initxozu. Es que gezurra da. Es que tipico, ya. Bai, es que está locha. Ez dakit, bueno, sin más, vamos a dejar hablar de mí. Bueno, listo. Hau tarteu ja maitxuen gau, eta horrengora jongo. Vale. Entzulearen galdera. Venga, orkestu entzulean galderi. Vale, bueno, urda ez daukagu hemen, entzule batek bidali digun galdera, vale? Orduan guk erantzun barko dugu. Sin más, atalero, entzule batek bidaltzen digu galdera bat, eta, vale, kasu hontan, Jone Maguregik bidali digu. Nire kuadriaku da. Me asusta un poco. Eta berak hause galdetu digu. Nire izena Jone da eta nire galderi urrengu da. Zein da zure mantra edo frase bat askotan zure burun errepikatzuzune? Kirolien, dinosu? Bai, Edo naiteke edo edo non. adibidez, Hasi orduko gora bello. Vale? Bello.
Beti. Hasi baino lehen. Ni justo arrizen gana joan baino orduko txistu jorduko, beti gora behitzen. Eta horrek emototzu. Bai, de momento bai behitzen. Gora behitzen. Nik badakizu, nik konturatu naiz, atal hontan, horrela egin duzun aldiro, nik ere egin behar izan dudala. Porque si no, no. Osea, bai, ematen dut rabia. Mantri? Bai, urdaxeko la egin du. Nik ez badut egiten, gaizki, gaizki. Aiama. Pentsau, burra, baina... Aiama, aurreko baten justo, Gernika gino izela lagun batzuk, ez da ize kruzetatik pasetan, ez adozku lagun batek, justo manejetan horienak. Eneskak mesez, amendik kruzetik paseta garenin, danoko lanen bizue. Irubider eta ja, bale? Eta guestaten, baina segaitxik. Bai, ez que nire manixe amendik pasetan nazen bakutxin hori bioze, nire ritual bada ez da izer, bueno, baina igendun, eta galdetu gontzen segaitxik, eta berean gauza badala. Así que, bueno, gentik. Ba, gentik. Pentsa baino, ez dago burutik sano. Ez, edo, bueno, ba, ez dakit. Baina, eta bera gidatzen doanean bakarrik, volantean horke usten du. A ver, baina momento baten izen kiolan. Claro. Da begin txikitxiko. Claro, dena. A ver, txikitxen ez eukien mitiko marri ezapaldu dolako txorradak. Bai. Kalin, Bai. nok ez da duki hori. Baina hori jolas moduan. Ez badut marra zapaltzen badut zorte txarra izango dut eta bi harrilko da nire osaba. Ez, lo que te quiero decir. Bueno, eta gaina olako asko ukitxu bere zarazu da, Zaitxu baldintzatu. Bai. Duela gutxi egon ginen, non izan zen, bai, Galiziara joan ginen, nojan izan ginen. Eta joan ginen supermerkatu batera eta ikusi genuen tipo bat, ukitzen zuela, osea, sartu ginen supermerkatuan, eta ikutu zuen atea, atea, 3 aldiz. Osea, lehenengo atea, pa. Eta ja, bikoteak esan zidan, fijatu hortan, horrek toka dauka. Eta efectivamente, mitiko eskailera mekanika hauek, 3 aldiz, hor, tak. Gero, beste ate batetik sartu eta atean, tak, 3, tio. Ba, ez que hori bere zarazu da itzela, Imaginau denporaz nuen movida. Eta imaginau, azten batzu, ja baina azten batzu oso ze, igual azteza pentsan zoze txarra pasau leikela. Eta joder, ostras, osea... Tokaren gaia ekarri behar dugu. Ekarri bigu. Bai, ekarri bigu. Bueno, total. Nork esan zidan aurrekoan? Egin behar zuela ez dakiz zer lotara joan aurretik. Tipo, 40 aldiz, ireki eta itxi behar dut kanilla edo. Ostra, hori oso jebixo bintxantzat. Batek esan zidan. Ez que baten irubider, bueno, baina 40 kondizena bitxeza itxu, Zitu, imagínate. Lotara joan aurretik kanilla. Karo. Zakit. Bueno. Begiratu ya sola. Berriro. Imagina. Es que, sin más, gero ikusten da. Sin más. Horre, txiketen leban larpixo kontrolebeko txoa zela. Bueno. Vale. Total, ya está. Urdax. Dara magu egun oso hemen, Urdax. Ya está. Dara egun oso, azte zorotxu eta ja zoratzen hasi gazoraxi. Eta maitxu datala. Bai, oraingo azporru bat erretzera eta listo, etxera. Urdax, zelan egoza? Ni ondo. Ondo goza. Bai, a mi ben punto bombardeo. Bai. Oso guaixesa, oso originalaza. Oso guai. Ni faltzu jete oso balizo, tío. Igerri jate. Esentzixi, zeure esentzixi dukezu. Urriñetik. Baina Ja, faltzu gehitzen da maratolea, igerri jostezu, pero es que un metame zenek itzen gezurretan. Ni agorten ez un metan kanutu berretan. Ni ama garra pausten da, urda zauzer da, porruek amazitxo. Nahi duzu apur bat, ama. Nahi duzu. Egunon, neukera guztitu zuri zer dan porruek, tío. Ai, ama. Beti izena oso transparenti, eta mai bezak kulo ez dutzete, gezurri kontau, eta etxin beti izena oso transparenti. Gezurretan aritzeko abila ere bazara? Edo ez? Baina eske... Ezakite, Enaz, olako. Ez. Naixazu, esan da fuera. Esan da fuera. Listo. Da... Hombre, tarazo bat duenak, que me cuente. Claro, no te jode, normal, botere hori sentitzea. Claro. Eta ez dut emoten importantzi, pero, oza... Interesaten personi bai emoten importantzi, baina soy una persona que hainbeste hostiz hartu gazi bizimun, hainbeste gente zeutzeu. Bai, entzuzu bizitzi, zeba bindala zuaz. Baite ez. Zer niben, az perfectu izen bizimo duen, da ni persona izen, tortilla pertsa bat bakotxak bere legun ipinen dagoela den poli ez. Diguele, ni oso ikar, ni beti zan, ni ama sostimera ez dut oso okarra zen askalin. Oso okarra. Juergan, da bai, maitoten gentia,
al fin del mundo, baina kalin ez dut pasau bat, inoibez. Inoibez, Hau ez tapiarreko, hau garnigan egin nire. Ah, bale, uste nuen Telepo laneko. hain. Hau garnigan gaizen egin nire. Zei urte. Ne tipa bat atxizela, ni barrio guzala, eta horra atxik, zan izan, ni haitxipez. Maitxoten jentia oso bizitxena oso protektora, eta beti, egumetan oso jaleru izenaz, gero, azkenin sartu be bastante harinenaz, sartu ez espabila, Bai, 12 urtaz latin. Ni amabi amairu urtaz de kaline bien, tu. Ja. Ni kaline bien, ni amabi amairu urtaz amairu urtaz kanutu, neko musturgin, Eta Ai, ama! motorra, bestie, ara, ona, Bueno, zuek entzulek bakizue, ondo portatu, bale? Ondo portatu, txintxo ibili, alba duzue errezatu, eta hori guztia. Eta, hoxe, gaurko zan baitxu dela. Bai. Gustora goza, ez da? Bai, Oso ondo goza. Eskerrik asko, Urdax, placer bat. Plazerra izten da, oso guai elkarrezketi. Bai. Nik uste dut gauza interesante Bai. asko urten dile. Salvame momentu beuki. Jo, salvame momentu izan da, terrible. Bai, barri inzuk. Bueno, eskerrik asko, Eta beti listo. bestela maite zaituztegu, bueno, sin más, eta daukagu Opari bat! opari bat, zuretzat! Hau, jo, eskerrik asko. Hombre! Izango da, zure bizitzako oparirik onena, Urdax. Zer da? Goizak zora Ez espero mansiño bat izango danik, Ez, hau tasan bat, dola hostia bat izan da. Olako ostin bat, bai, alako. Ole! Puntazu, Bai. Oso ondo. Bueno, Bai. ba honaz, agur esango tzuegu. Venga. Vale, ba, eskerrik asko. Agur!